Historiako gerlaririk handiena, Alexandro Handia. 8 urteko epean, Alexandro Handiak Mazedoniatik Indiaraino lurralde zabalak konkistatu zituen. Konkistatu zituen herrialdeetan, Alexandria izeneko 70 hiri eraiki zituen, bere izena jarriz. Alexandro Handia, munduaren laurdena konkistatu zuen komandante ospetsua, eta oso estimatua izan zena. Hala ere, heroi hori ere heriotzaren aurrean gizon soil bat baino ez zen. Nire gorpua hil ondoren lurperatuko den espazioa metro karratu gutxi batzuk besterik ez dira. Metro hauek lortzeko, etsai ugari garaitu eta milaka kilometro korrika egin ditut. 33 urte zituela, sukar handiz hil zen atzerrian. Balio material guztia bazuen ere, boterea, aberastasuna eta ohorea, ezin izan zen mundu eternorako prestatu eta azkenean hil egin zen. Mundu honetako aberastasunak, ohoreak eta botereak ez dira iraunkorrak, alferrikakoak dira heriotzaren aurrean. Beraz, jainkoak esan zigun betiko poza dagoen mundu espiritualerako prestatzeko. Gure esentzia ez delako gure haragia, gure arima baizik. Ez zaitez biharkoaz harrotu. Mundu betierekoa ezagutu gabeko bizitza zentzugabea da. Lur honetako gure bizitza laburra betiko mundurako prestatzeko garaia da. Zer egin behar dugu betiko mundu espiritualera joateko? Betiko mundu espiritualean, minik edo heriotzarik gabe, gorputz ustelkorrak ezin du sartu, betiko bizitza duenak bakarrik. Orduan, nola izan dezakegu betiko bizitza? Jesusen haragia jaten eta haren odola edaten dugunean, betiko bizitza izan dezakegu. Jesusek agindu zuen Paskoko ogia eta ardoa bere haragia eta odola zirela. Beraz, Paskoaren bidez betiko bizitza lortzen dutenek mundu espiritualean sar daitezke, eta unibertsoan libreki bidaiatuko dute. Mundu materialean bakarrik zentratuz gure bizitza alferrik galdu beharrean. Betiko mundu espiritualari begira diezaiogun aurrera, eta betiko bizitzaren promesa santuan parte har dezagun.